11:07 minutu ditugu eta kale gorrian saioan jarraitzen dugu. Aipatu dugu lehen ere 1989ko otsailaren 20an gaurko egunez orain 25 urte Espainiako estatuan zenbait gazte soldaduskari uko egiten hasi zirela lehenengo, zintsumisio mugimenduak 25 urte betetzen ditu. Urte hartan abiatuta Euskal Herrian ordezko gizarte prestazio deiturikoari, Espainiar ejertzituari eta orokorrean militarismoari aurre egin zien gazte mugimendu sendoa sortu zen, desobedientzia zibilan oinarritutako borroka egin zuena eta lan horri esker lortu zen nahitaezko soldaduzka zerbitzua bertan bera geratzea Espainiako estatuan 2001ko abenduan. Urte haiek eta borroka hori zuzenean lehen pertsonan bizitu zuten bi lagun ditugu gaur gurekin, batetik Iñaki Otamendi Donostiako estudioan, egunon Iñaki? Kaixo egunon. Eta Gaizka Aranguren telefonoren bestaldean, egunon zuri ere Gaizka? Egunon. Bueno, biak intsumisoak zarete, Gaizka eta Iñaki, Gaizka kazetaria, Iñaki esango dugu, kakitza taldean ibilitakoa, 1988 eta 2001 urtean, Andoain eta Iruñako taldeetan, eta Bidea helburu taldeko kide ere, urte haiek lehen pertsonan bizitu zenituzten zuek, borroka haiek denak, mugimendu hori dena, antimilitarismoaren aurka intsumisioa mugimenduaren baitan sortutako egitasmo eta mugimendu ura dana, erraz esaten da orain, 25 urteren ondoren, nola nahitaezko soldaduzka zerbitzua bertan bera geratzea lortu zen, baina estrategia sakona suposatu zuen borroka izan zela gogora ekarri behar da, eta suposatzen dut urtetako lanketa ere ekarri zuena edo suposatu zuena, ez da bikotea azaldu guzu pixka bat zer nolako lanketa ekarri zuen, lorpena ekarri zuena, baina aurretik suposatu behar izan zuen lanketa eta prestaketa ura dena zer izan zen. Iñaki zugondik hasita kaso. Bai, orain gezurra dirudi, soldaduzka zertzan esplikatzea, ez? Hori, nola baiteko hori, 18 hilabete, garai batean, urtebeteko olako baiketa legal bat, ez? Zure gizona izateagatik, zure etxetik atera, eta garai batean, hori, kuartel batean bizi, eta hango 24 orduak, denbora guzti hori, gezurra dirudi gaur egun, ez? Baina nola hori oso onartuta zegon, bai politikoki, alderdi gehienek, eskubit ezkerrekoek defendatzen zuten zerbitzu militar baten beharra, eta era berean ere gizartean ere esango nuke oso sustraituta zegola. Osea, gizorentzako zen, ikasketak, handik lan mundura pausoa emateko derrigorrez soldaduzka egin behar zenun. Orduan, gizartean ere oso sartuta zegoen, eta baita ere kintoen festa guzti horiek, ez, naiz eta adibidez etxarrin egin dute fantzin eguna, joan ez ziren eguna, ez, tontoen eguna ospatzen dute nolabait ere beraiek, ez, hori ospatzeko, baina normalean ospatzen zenan zen, soldaduzka joan behar dugu gizonok, orduan, hori oso sustraituta egon da gure gizartean. Eta mugimendu hau sortu zen, 71. urtean, Pepe Behuntza izan zalen lehendabiziko objektore politikoa, nola bai, soldaduzkari uko egin ziona, 75. urtean beste belaunaldi batek hartu zuen nolabait ja modu kolektibogo batean soldaduzkari uko egiteko objezioaren bidea, han sortu zen ere 76. urtean MOK mugimendua, eta borroka ezberdinen ondorioz, iritsi izan olako egoera batean 80. hamarkadan, non, eragozle izan naizunak, bazaukan olako bide antzeko bat, egoteko, baina legedia bat, nolabait lege bat jarri bitartean, onartu beharrean. Legea 85. jarri zuten martxan, edo saiatu ziren onartzen, gero Tribunal Konstituzionala, kontu guzti horiek, eta 89. ja soldaduzkaren ordezko prestazioa jarri behar zuten martxan. Orduan, urte guzti horretan pasatu zen nolabait estrategikoki mugimendua, planteatzetik nolabait soldaduzka egin nahi etzunak zerbitzu sozial autogestionatu bat egiteko eskubidea eduki behartzula, pasatu zen nolabait hori ikusita Frantzia eta Alemaniako esperientziak non zerbitzu sozial horiek balio zuten nolabait olako iturri bat bezala, ez? Beti soldaduzka mantentzeko eta beti ukitzeko jende bat beste lan batzuk derrigorrez egiteko prest, ez? Eta orduan planteatu zen insumisio, beren estrategia, hau da, ez zerbitzu militarra, ez zerbitzu soziala onartzearen kanpaina, eta 89an lehendabiziko insumisoak ja nolabait pauso kolektiboa eman zuten hori, orain dela 25 urte, 57 pertsona izan ziren, lehendabiziko reemplazo hortan, estatuan,
erdiak euskaldunak. Tordurako hori, mok, eta hemen Euskal Herrian 84 urtetik aurrera Gipuzkoan eta gero otanen referenduaren ondoren Gipuzko, Araba eta Bizkaian kakitzateko taldeak sortu zian, eta horiek izan zian talde bezala dinamikari nolabait hori, ez? Martxa eman ziotenak gehi, agian zenbait herritako gaztetxea, gazte asanbladak eta inguru hortan ibilitako jendea. Alderdiak ere, ezkerreko alderdiak, autonomian edo autogestionan irritatukoak, han sortu zen pixka bat mugimenduan. Ez soldadu eskari, ez zerbitzu sozialei, intsumisioak eskatzen zuena eta aldarrikatzen zuena eta lortu zuena, 57 pertsona aipatu duzu estatuan, erdiak euskaldunak, bada zerbait, Gaizka, zu ezakit noiz batu zinen, borroka honetara, Iñakik ongi kontatu digu kronologia, ezakit zu non kokatzen zaren, non hasi zinen borroka honekin bat egiten, nola bizitu zen, nola gogoratzen duzuzuk? Lehenik eta behin ikuste dut historikoki azimarratu behar dena da indarmetatze prozesu bat izan zela, ez? Iñakik aipatu du indarmetatze prozesu horren tarte bat, eta tarte horretan soldadutzari ezezkoa eman eta printzipio antimilitaristetan oinarrituta aipatu dituen taldeetaz gain, bertze batzuetako kideak behintzat ere baziren, ez? Indarmetatze prozesu horretan bada inflexio puntu bat, eta da ezkera bertzalekotzat jo dezakegun sektore soziopolitiko horrek bere osotasunean, eta ez dakit erraten albaldin bada, baina instituzionalki erraten duenean, bai, hori da bidea, orain arte guk genituen erreparoak eta alde batera uzten ditugu eta horren aldeko apostu egiten dugu. Eta horrek suposatzen dio intsumisio mugimenduari arrakasta, herri arrakasta, kopuruari dagokionez, ezta? Eta horregatik handi batean nire uste apalean sortzen da edo dauzkagu datu horiek estatu mailan intsumitu guztien artean erdia baino gehiago intsumitu behintzat objektorea beste gauza da, baina intsumitu gehienak Euskal Herrian, Hego Euskal Herrian daude. Inflexio puntua aipatu duzu, nolabait ezker abertzaleak mugimendu honekin ere bat egin zuenekoa, eztabaida sutsuak eman ziren, jarrai gazte antolakundea zegoen orduan, gogorak behar dugu, nola ez, erakunde armatua ere hor zegoela, eta jardun armatua hor zegoela, eta aipatu duzu eztabaida sutsuak izan zirela, baina nolabait lortu zela guztia bateratzea, eta horrek ekarri zuela indarbetatze horrek, kopuru aldetik ere indarra hartzea intsumisioaren mugimenduak, nola gogoratzen dituzu eztabaida haiek, Iñaki, zuk? Ni institutoan egon, garai hortan. Orduan egia da hori perspektiba osoarekin ikusi bada noski, ez? 89ko pausoa eta ondoren solda euskarekin bukatzeko emantzan prozesu guztia, ez? Orduan, alde hortatik nolabait gu institutoan geunden, antolatzen genituen antimilitarista bezala borroka egunak, grebak, eta momentu hortan, asanblada publikoetan jarraikoekin eztabaidan, ez? Orduan, momentu hortan, beraiek ez zuten ikusten nolabait objekzioaren, intsumisioaren bidea, beste Euskal Kapitania baten barruan soldauska egitearen beharra planteatzen zen. Orduan, ez dira momentu errexak izan guretzako, antimilitarista bezala. Azken finean, beste borroka batzutan jarraikoak eta gu pertsona bezala, edo elkarrekin geunden betartean, hemen enfrentamendua handia zen. Eta alde hortatik ere ez genukan errexa. Karo, tinko mantendu ginen, eta hori da nik ustet ere garrantzizkoena, ez? Osea, garai hortan nolabait, ez dakiz gertatuko litzateken jarrairen tesiak aurrera joan izan balute. Osea, insumisioa estatu mailan, Katalunian, kriston mugimendu izango litzateke, eta Euskal Herrian ez dakiz gertatuko litzateken. Zen nik uste talde antimilitarista gabe, ez dago intsumisio mugimendurik. Gero ezberdina da nolabait hori, 81tik aurrera, ezker abertzaleak pausa ematen duenean ere, nolabait naiz eta alkate batzuk ja inplikatu ziren aurretik, baina iruditzen zai 81 urte horietatik aurrera noski kuantitatiboki eta talde antimilitaristan ja parte hartzen zuen ezker abertzaleko jende puntuala, jende gehiago biltzen da taldetara, eta, nolabait hori ez, badago, baina, klaro, mugimendua aurreagoti dator, eta niretzako hori ere
interesgarria da, ez, markatzea. Gero noski, intsumisioa globalean ikusi behar da, afrointsumituaren adibidea eta ekarpena hor dago, gurasoen ekarpenak, guraso taldeen ekarpenak askoz beranduago, eta gero baita ere, hori ez, Gasteizkoak, edo bueno, sindikatuak bere moduan, udaletxe intsumisioan komunidad beranduago, baina, klaro, sortu zanean, 89an pauso emateko orduan, baldintzak ez ziren onak. Ez sozialki, esan bezala guraso, soldauzka familia barruan onartutako eta gauza baztelako gizartean ere, eta politikoki ere bakardadea handian egin zan. Orduan, bai, kontestu hori etzan erresi izan. Oso jarrera ausarta eskatzen zuen garai hortan ejertzitoaren aurka egiteak eta irudimena ere baliatu zen borroka honetan, intsumisioarekin lotutako borroka honetan, baina konta iguzu pixka bat zein zen filosofia, zein diren mugimendu honen balore nagusiak, zer lorpenak bai, baina nola lortu ere ez, bideak hartzen du kasunetan garrantzia eta nola egin bideak, aipatzen da askotan, demokrazian sakontzeko bide bat dela, desobedientzia zibila eta intsumisio mugimenduak oinarrian izan zuena, baina pixkat konta iguzu zein izan zen filosofia eta zein den filosofia hori? Bueno, desobedientzia zibilez bortitzaren tresna erabiltzea ez da gaurkoa, ez du Mediterranea deskubritu. Egia erran Euskal Herrian bizi dugun gatazka politiko, sakon eta urtetako, mendetako honetan tresna edo baliabide gisa erabiltzea ez da ohikoena izan, nire ustez, zoritxarrez. Nik uste dut intsumisio mugimenduak eta soldadu euskaren aitzinean desobedientzia zibilez bortitza erabiltzeak ikasgai bat eman zigun, eta ikasgai hori oraindik orain ez dugula behar bezain bertze barneratu, herri honen egoera politikoari irtenbidea emateko gainontzeko estrategietan, ez? Ekimenak badaude, badirudi interesa badagola zuzen ere baliabide hori berreskuratzeko behar den moduan, baina orain arte eta aurreko hamarkadetan ekimenak egon direnean desobedientzia zibilez bortitzaren erabilpenean, bai presoekiko elkartasunean edo bertzelako ekimenetan, demoak edo zuzen taldeak, estatuak gai izan dira horiek desaktibatzeko. Eta gainera desaktibatu dituzte ez kartzela erabiliz bereziki, baizik eta ekonomikoki itoz, ez? Ekonomiko eta sozialki itoz. Eta hori gertatu da zuzen ere talde horietan, normala den bezala, dabilen jendeak gutxi direlako. Dabilen jendeak gutxi da, izan ere, koste pertsonalak jasateko prest dagoen jendea normalean gutxiengo izaten delako. Eta orduan, beraien aurka jotzen baldin badute, eta ez baldin badute koltsoi sozial aski indartsua sustengua emateko ekonomikoki eta dena dela, ez? Etxe bizitza eskainiz edo diru eskainiz emanez, bere burua jokoan jartzen duten horiek, desaktibatu egiten dituzte. Hori da gertatu dena, beraz, koltsoi soziala osatu beharra dago desobedientzia zibilez bortitze eraginkor bat antolatu nahi baldin bada. Beti ere kontutan izanik, ezinbertzekoak izanen direla, estatuaren bortizkeria pairatuko duten horiek eta koste horiek jasotzeko preste honen diren horiek, eta horiek beti gutxiengo izanen dira. Iñaki, zu nola ikusten duzu gaur egun desobedientzia zibila, urte haietan indar handia izan zuen, antimilitarismoaz gain ere, hor ditugure aipatu dituzuezuek demoak, zuzen itoizko solidarioak, hainbat adibide daude, azken urteotan ere desobedientzia zibilaren hainbat adibidere ikusi ditugu arlo desberdinetan, eta zu gaizka aipatu duzun bezala eremu politikoan ere hor daude herri harresiak, oroar nola ikusten duzu, gaur egun desobedientzia zibilaren mugimendua, Iñakizuk? Bueno, nik ustet hori ez, betidanik beti ondu dira pertsonak, maila pertsonalean edo kolektiboak, nolabait modu kontziente, erabaki baten ondoren, edo modu espontaneo batean, ez, erabili izan dutela desobedientzia zibila, resistentzia, ekintza zuzena, hori nolabait hori ez, adibide asko ditugu horren inguruan. Baita ere alternatibak sortzearena, ez? Nolabait ikastolaren mugimendua nolabait hori alternatiba erabatekoa sortzearen mugimendu bat da alde hortatik, ez? Edo adibidez hori, Lemoizko kasutan edo hori, ez? Etzianean ordaintzen zergak edo
Horako elementu asko dauzkagu. Orduan, intsumisioak lortu zuen nolabait, bateratzea nolabait estrategia batean, ez? Soldauskara jotearen ekintza zehatza, eta gero horren inguruan, nolabait informazioa eta presioa, informazio zabaldu eta presioa egiteko hainbat repertorio, ez? Horren barruan, adibidez hori, mokekoak garbi zaukaten beren printzipioen barruan indarkeria ezaren baloreak, eta beste mugimenduak nolabait, igual, kakitza, Nafarroa Intsumitu Batola, hartu genuen nolabait, taktika bezala, edo akordio zabal hori zegoen nolabait, hoiek izan behar zutela bideak, ez? Naiz eta filosofikoki, batzuk modu batera bestea pentsatu, baina oso garbi genukan kanpaina zehatz hortan, dinamika zehatz hortan zeintzur izango ziren gure borroka bideak. Orduan, gero ja gure esperientzian oinarritutan, modu batean, baina baita paraleloki sortu zian, aipatu dian beste talde guzti horiek, ez? Irutzen zait importantea dela antolaketari eman behar zaion garrantzia, ez? Nolabait hori, ez? Talde sustatzaile bat, motore bat, garbi plantatuko ituna zeintzu dian oinarriak eta helburuak, eta gero koltsoi sozialarena. Alde hortatik koltsoi sozialaren kasuan, nik uste lortu zena, naiz eta bere kritikak ukiditzazken edo ikuspuntutik, baina lortu zena zen intsumisioaren mugimendura batzea esparru politiko ezberdinetako jendea, ez? Osea, Lizarra garazi arte ikusi ez genuen batasun bat, ja intsumisioaren alde ematen zen. Eta orduan irutzen zait hori, ez? Lortzea, bai alderdi politiko, sindikatoen eta eraginen aldetik, nolabait, kausa batarikiko batasun zabal hori minimo batzuetako garrantzizko ditzen zait koltsoi sozialak gaizkak aipatu duen koltsoi sozialantzako eta herritarrak ere parte izan daitezela. Osea, ez da dira nolabait utzi, eliteen o alderdien o mugimenduen edo antolatuta dagoen jendearen baitan, ez? Orduan mugimenduak edo zein mugimenduk behar du ere herritarrei esan, hau edia nolabait implikatzeko moduak. Hori demoek oso ondo plantatu zuten, osea nolabait implikazio maila ezberdina daudez, zein dago prest desobedientzia zuzenean egin eta gartzela jun edo isun bat jasotzeko, zein dago soilik isun bat jasotzeko prest, zein dago aldiz beste maila batean mugimenduari ekarpen egiteko prest, eta hola jende zabal, multzo zabala lortzen da, ez? Orduan gero ere, hor daude, ez nolabait, estatua, sistema bakar bezala ikusten badegu ere, sistema osatzen da alderdi politiko, polizia ere hor dago, epaileak hor daude, sektore bakoitzari ere zuzendutako nolabait hori, ez kanpainak izan behar dute, ez? Eraginkorrak izan behar balin badute. Eta gero hori, nik uste adostasun hori erabilitako bitartekoen inguruko adostasuna beharrezkoa da, ez? Hori. Hainbat gako aipatu dituzu Iñaki, gaizkazuk non jarriko zenuke indarra, desobedientzia zibila eraginkorra izan dadin, koltsoi soziala aipatu duzu, herritarrak aipatu dituzue, gaur egun desobedientzia zibila hainbat eremutan ibilbidea izan dezan, non kokatuko zenituzkezu gako nagusiak? Garaipen beharrean. Hau da, ezin dugu erran desobedientzia zibila erabiliko dugula gure jardun politikoan modu generikoan, baizik eta jardun politiko horretan helburu xede zehatzak ezarri behar dira, eta xede zehatz horiek lortzeko desobedientzia zibil ekimen zehatzak jarri behar dira martxan, pertsona jakin batzuek jarri behar dute ekimen horren buruan eta jasan behar dituzte ekimen desobedientzia zibil ezbortitzaren ekimen ondorioz jasoko duten ezarpena, eta koltsoi bat osatu horren inguruan. Eta helburu zehatz hori lortu arteko enfrentamentu, konfrontazio demokratiko eta ez bortitza sortu estatu horrekin eta estatuaren alor horrekin. Horrek ez du erran nahi bortizkerik egonen eztenik, baizik eta desobedientzia zibilari ekinen diotenen aldetik ez dela bortizkeria egonen, baizik eta estatuari definizioz dagokion bortizkerien erabilpena sustatuko dela, nahi ala ez, eta pairatuko dutela. Beraz, bortizkeria egonen da, baina desobedientzia zibil ez bortitza darabiltenek pairatu eginen dute bortizkeria hori, eta erabiliko dute politikoki bortizkeria erabiltzen duenaren aurka. Hori da dinamika, koltsoi soziala izan ez gero mantendu daitekena, eta noski bere burua eskaintzen duten pertsonak baldin badaude, baldintza horiek behar dira. Baina berriro diot, behar da helburu zehatz bat, garai batean soldaduzkarekin bukatzea izan zen,
helburu orokorra hori ezbaldin bazen ere, hau da, antimilitarismoaren helburuak horiek baino askoz ere handiagoak, sakonagoak eta potenteagoak ziren, baina soldadu euskarekin bukatu zen, horrek garaipen bat eman zion, eta horrexegatik ziur eske momentu honetan ari gara intsumisioaren eraginkortasunaz hitz egiten. Bertzenaz ez geundeke horretaz hitz egiten egonen. Beraz, garaipenak lortu egin behar dira. Txikiak ala handiak, baina lortu egin behar dira lan tresna honen eraginkortasuna handitu dadin eta jendeak hori ikusi dezan. Hurrengoan konpromisoa handiagoa izan dadin. Erasoak asko dira estatuen aldetik, bai plano politikoan ezin esan indarkeria desagertu denik, estatuen aldetik, nahiz eta etaren jardun armatua bertan bera utzi, eremu ekonomikoan ere asko dira, hor ditugu bata bestearen atzetik hartzen ari diren erabaki eta reformak, eta zer esanik ez, eremu sozialean ere, LOMCE legea, eta beste hainbat legea, abortuaren legea, eta beste hainbat ere hor ditugu. Iñaki, zuk uste duzu, eremu, asko dira, eremuak asko dira, borrokatu beharreko bideak akaso, baina desobedientzia zebilak eman ditzazkela gaizkak zioen garaipen horiek ekar ditzakela? Bai, erabat ados nago, gaizkak plantatutako guztiarekin. Claro, garaipenak lortzeko xede zehatzak plantatu behar dira. Osea, desobedientzia nik ulertzen dut, eta behar ditugu hitz indartsuak, ez? Nolabait kuraia emango diguten hitzak behar ditugu, baina desobedientziak ekintzak behar ditu, ekintza zehatzak. Jendea jakin behar du zer aukera daukan desobediente izateko, eta zer ondorio eukiko ditun. Zer bestela nolabait desobedientzia hitz batean edo kanpaina o lelo batean bihurtzen baldin bada, beste hitz asko baino lehenago erretzen da, ez? Orduan, nik uste hori dela klabea. Baita ere, iraunkortasuna. Nolabait hori, estrategia honek denbora behar du. Eta denbora horretan gradualidadea behar da. Momentu batean iritsi behar du ekintza zehatzak iteko ordu bat. Ezin da utzi hemendik 5-10 urtera. Gauza batzuk ja egin behar dira. Baina era berean pazientzia antolatu bat behar dugu eta kontzientzia bat nolabait hori ez erretzeko. Ez erretzeko hitza edo bitartekoiak, baina jendea ere ez erretzeko, ez? Orduan, alde horretatik egia da, Euskal Herrian naiz eta Nafarroako eta Komunitate Autonomoko eta iparraldeko goerak ezberdinak dira, ez? Neurri batean baita ere herrialde bakoitzean, baina estatu mailako, badirudi hemen estatu mailan aplikatu behar dira hainbat lege, hainbat gauza, gu oso lasai gaudela, ez? Gure kontestuan ez baita ez sozialki olako onartuko hori dirudi, eta politikoki badirudi ere ez dakitze babes dauzkagun edola, ez? Orduan, nik uste badagola aldarrikapen momentu bat, baina baita ere badago antolaketarako momentu bat, eta hori irutzen zaite gakoa. Orduan, hori, xede zehatza jarri, jakin zer egin behar dan, baita ere nolabait autokritikarako eta uneak zehaztu, ez, ebaluaziorako, epeak zehaztu, ze mugimendu intsumisoa oso espontanoa izan zen, neurri batean, eta gaina hori da politia ere, ez nolabait hori, lortu zuen esparru pertsonala eta politikoa bateratzea, soilik askotan feminismoak dakien bezala, ez? Beste mugimenduak igual ez dira inkapaz, askotan ere zabortegian nire etxean jartzen bali moten, etxe aurrean kexatuko naiz, baina handik 1 kilometroa jartzen dute, jaz naiz kexatzen. Orduan, lortu behar dugu mugimendu horiek, bai helburu eta planteamendu politikoan, baina baita ere errealitatean, arlo personala eta politikoa lantzea. Orduan, herritarren partaidetza ez, ezinbestekoa da, eskubidea daukagu parte hartzeko, baina baldintzak ere sortu behar dira gure iritzia eta gure ekarpenak egiteko. Eta mugimenduak orduan lortuko du nolabait estatu batek jartzen ditun mugak edo gainditzea. Azken finean bihurtzen da zerbait geldiezina nolabait, non hori, epaileek, alderdi politikoek, neurri batean baita poliziak ere, ezin duen aplikatu beste esparru batzuan aplikatzen ditun neurri berdinak naiz eta legeak hortarako baimendu. Pertsonala eta kolektiboa biak uztartzen dituen borroka, intsumisioarena, izan dena, eta neurri batean ere izaten jarraitzen duena, batipate antimilitarismoaren borrokak hor jarraitzen duelako, esango dugu orokorrean Euskal Herrian ibilbidea errekorridua ikusten diozuela desobedientzia zibilaren mugimenduari, eta intsumisioak utzitako irakasgaiek oraindik ibilbidea badutela, eta
eta fruituak eman ditzaketela? Nik uste dut eman behar dituztela. Erran nahi dut, nik uste dut oraindik ere ez ditugula mekanismo guztiak martxan jarri, modu eraginkor batean desobedientzia zibila esportitza erabiliz esate baterako Euskal Herriaren independentziaren alde. Alde horretatik uste dut urrats hori, hau da, politikoki helburu hori lortzeak onura asko lekarzkiokela herri honi, eta horien artean da, uste dudala, herri honek ikuspegi antimilitaristatik ere, badituela balio oso sustraituak, eta printzipio horietan oinarritutako bertze jendarte bat osatzeko disposizioan egon daitekela. Bertze inguruko gizarte batzuek, baino gehiago. Eta horretan zerikusi zuzena du herri honen berezko kultura politikoak berak. Eta hori nabarmentzen da antolatzerako disposizioan, elkarteak sortzeko momentuan, auzolanetan, batzarretan, ekimen soziokulturaletan, gaitasun berezia du Euskal Herriak gauza guzti horietarako, eta bere egitura juridiko politiko propioa ukanez gero, printzipio horiek egitura juridiko politiko horren muinetan ezarriko balira, nik uste dut bizitza zorion txuago edo eskerronekoago bat izanen genukeela. Beraz, bukatu da txikira jokatzea. Bada haundira jokatzeko, parietara jokatzeko eta jokura jokatzeko garaia. Antimilitarismoa bakoitza bere etxetik aplikatuaz abiatu behar da, Iñaki, ala uste duzu? Bai, alde hortatik nik uste hori Euskal Herrian gure baldintza berezietan sortutako mugimendu bat izan zala, eta horrek eman zion ere arrakasta ez. Nolabait hori, antimilitarismo ari buruz aibarien bagea nolabait hori zetorkizunaz ere azkeneko galdera honetan planteatzen bezala, esango genuke gaur egun hori ez, Bilbo inguruan edo Iruña inguruan daudela talde antimilitarista, Gasteizen dago Gasteizkoak, baina talde antimilitaristak nolabait mugatu dira bi hiriburu hauetara, ez? Alde hortatik ere hitz egin behar dugu 25. Ospakizun hontan nolabait baita ere ze gabezi dozteak atxin genitun, ez? Ez genuen lortu nolabait soldauskaren aurkako mugimendu batetik militarismoaren aurkako mugimendu batera pasatzera, ez? Han ere hori gizonengan oinarritutako mugimendu bat izan zen, ez genuen lortu ere emakumeak mugimendura erakartzea edo leku bat edukitzea, eta horrek ere egin zituen gabeziak. Eta aldertotik ez genuen lortu nolabait hori, ez? Industria militarra, leno kontrol soziala ere aipatu da, edo gastu militarraren aurkako ekintza zehatzak, ez? Planteatzea, estrategia zehatza eta konpromiso zehatzak planteatzea, ez? Orduan aldertotik antimilitarismoak nolabait hori euki behar du, ni uste jerarkiaren kontra, militarismoaren kontra, gizartera aldatzeko tresnak eta implikazioari buruz antimilitarismoak ematen dizkigu pista asko, ekologismoak eta feminismoak bezala, eta orduan irutzen zait berreskuratu beharko genukela. Eta era berean, nolabait bai gai politikorako, ez, autodeterminazio eskubidearen inguruan, gatazkaren konponbidearen inguruan, eta gai sozialetarako irutzen zait bai, ez, desobedientzia zibilak eta repertorio guztiak, ez kolaborazioak, erakunde propioak edo alternatiba propioak eratzearen alternatiba, ekintza zuzen irudimentsuak, ekintza simbolikoak eta ekintza zehatzak, guzti horrek nolabait gure herrian badaukala no nazi, ez? Badaukala nolako sustrato hori badaukala. Kontua da hori, ez genukela relajatu behar edo hori, ez? Nolabait, eta baita ere bizi positiboki, ez? Osea, ez nola zerbaiten kontra bezala, baizik eta zer eraiki nahi dugun, ez? Eta badaude esperientzia horren ingurun, eta behar duguna nire ustez da hori, sakondu, ez? Nolabait, desobedientzia eta hitz horiek edukiz bete. Bai? Gogo eta horrekin geratuko gara, bikote 25. urteurren honetan, intsumisio mugimendua utzitako ikasgaiak asko izan dira, eta non aplikatua ere badago, bai aldarrikapenak eta baita alternatibak eraikitzerako garaian ere, eta zuek egindako borrokarekin eta beste batekin batera eta utzitako irakasgai horiekin geratuko gara, Gaizka Aranguren eta Iñaki Otamendi, mila esker gurean izategatik. Bai, zuei.